destinazoa botatzeko guk proposatu dituztenei, eta gero badakit batzorde ezberdinetan onartu behar zala proposamena, eta onartu dute guztiei. Eta baita ere, herrian jaso dugun, gertutasuna, animoak eta eskerrak herritar guztiei. Mila esker. Bertxotan ingo dugu. Euskal kulturak eta euskera sarritan gaitugu batu, zer jarrerekin azaltzen geran behar dugu erreparatu, transmisioko kate begiak ta oinarria ziurtatu, geurean sendo sentitu eta bestengana edatu. Etxekoengandik jasotakoa beti daukagu gogoan, bertso elkarte eta engarraiz izan ditugu albuan, lankide eta gure ikasleak ezin ahaztu gaurkoan, eskerrik asko eta aurrerantzean jarraitu hortxe gure onduan. Andramaisetan 5 egun datoz, bete-beterik aukeraz, errespetuz da giro sanoan, gozatu dezagun denaz, ez beti da ez dezagunaz, arro sentituz garenaz, festa giroan goza dezagun, euskeratik eta euskera.